Iragan astunlakarraren eta balizko geroaren artean, iraun nahi ezutenek orain aberatz eta zoriontzua erakusten zuten herrialdetara ihes egiten zuten. Kontsumo jendartea eta izerdiaren esplotazioa biak gaur eternalaren elementuak ziren. Bizkitartean iheslari haiek orainaren hobetzeko borroketan sartzen ziren. Alderdi politikoetan, sindikatuetan, elkarteetan, zu emango diogu gure fabrikari oiukatuz. Anartean eta gau hartan hori neukan kaskoan labana, zuak bazterrak zuntzitzen zituen, iraganaz, orainaz eta geroaz asolarik ezbailuan. Alabaina, edonork pribatuan, mundu bukoliko eta idiliko honen geldoa zumi zurratzea amesten zuela, noizteinka aitor zezakeen, batez ere hauste egunetako errautz grisesko gurutzea kopetan bizimuga seinale zekarrenean. Baina lurra gutxi oldartzen ziren madarikatuz betea zen. Sua ardura berotzeko baino ezen erabiltzen. Bapatean, pobreen eta aberatzen arteko leizea giroaren epeltzeko baliatzen ziren tekniken ezberdintasunak finkatzen zuela iruditu zitzaidan. Gure gau hormatu eta keurrinezko bideen aldean, boteredunek beren gelak erleko foin gerizatuen antzera, aire tepo artifizialez anpatzen zituzten. Sua sobera lanjerosa zen. Erretzeko kemen gehiegi eskatzen zuen eta etxelarren inarrosteko zirminduak, buskak, egunkari horri aldeak hauts hiletan metatu behar ziren aldi oroz.